Argiaren podcastak. Bomba atomikoak bigarren mundu gerran, droneak orain, bomba atomikoak bazeukan, zera negatibo bat, baina droneak denerako erabiltzen direnez, pentsatzen dute, irudi ederrak grabatzeko eta erabiltzen direlako, ez daukala horrelako konotazio negatiborik, ez da? Konotazio negatiboa, la positiboa, hori norberaren gorputzatik pasa behar da. Eta beraz, galdetzen diozun pertsonaren araberak bat ala bestea erantzungo du. Guk argian bertan dronea izan badugu, eta izan, ez dakit, Amilubi proiektuaren bideoa ikustezu, eta alako proiektu eder bat, eta bere osotasunen ikusteko dron baten irudiak erabiltzea gauza derra da. Baina Gazako herritar soil bati galdetzen badiozu ia dronea konotazio positiboa ala negatiboa dakan, segurazki oso erantzun ezberdina jasoko ditugu, ezta? Atletiken Gabarran erabilera debekatu zuten, neko, argi esan zuten eta esplizituki esan zuten, droneak ez erabiltzeko, orokorrean bai, Amilubi aipatu duzu, baina, erabilera zibilizatu xamar bat badauka, naiz eta jendeak dituen dronak erabiltzeko baimen bereziak eskatu behar diren, ezta? Bai, hori da, honen atzean dagoen, argien ikusten dan, ezta, herritarrok tresna hori edo bintzat eskuragarri dakagun tresna hori erabiltzeko, baimen bereziak eskatu behar dira, jendea dagoen lekutan berez ezin daia egan jarri, neko zorrotz araututa dagoaren erabilera, baina, kasolitatea, dron militarrek ez duten mugarik ezagutzen. Ez muga fizikorik, ez muga legalik gehienetan. Titular bat emateagatik, aipatzen duzu, eiza arma bihurtu dute dronea. Bai, beste zerbait izan zitekelako eta izan bada, ezta? Zineman ikusten ditugun irudi ikusgarri horiek edo zoko animaliak zaintzen dituztenak, edo fumigaziorako, edo laboren zaintzare egiteko, gure Instagramerako selfieak egiteko, horre guztirako erabilia alda, baina droneak zerbait baldin bada, eta benetan eragin, lik handiena, gerrarekin eta zuntxipenarekin eta hilketarekin lotura zuzena daka. Eta hoxe da bere zagarri nagusia. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta hau Larrun podcasta da. Hilero, argiarekin banatzen den Larrun aldizkariari ahotsa jarriko diogu. Berreun eta 95. Larruna, aprilaren amaieran argiarekin banatu den Larrun honetan, sarreran aipatu dugun moduan, droneak izango ditugu izpide, eta Larrun mardul horretara hurbilpen bat egiten aleginduko gara. Erreportaje luzea idatzi duen egilearekin, Asier Lopezekin, ongi etorri. Kaixo. Azaleko titularra, neko azal iluna egia esan, aipatzen duzu, dronea mende honetako imperialismoaren fetitxea dela. Ez dakite, fetitxismoetan sartu garen edo? Izan liteke. Fetitxismoa baldin bada objektu materialien ganako debozioa, nik esango nuke Obama batzutan irudikatzen edo iruketu izan dudala bere goian sartuta, drone forma duen pelutxe bati esarkatuta. Edo, inkluso, konotazio sexualen bat segurazki agian bilatuko zion genozida horrek. Eta, gero hitz egingo dugu hortaz. Gerra egiteko teknikak aldatu dira, ez? Dronaren erabilerarekin, azken hamarkadan bereziki, baina, igual, droneak hainbeste ezagutzen ez dituenarentzat, halako hurbilpe emate egiteko, azaldu igutzu, zer den dronea, berez? Azken urtetan horren buma ezagutu izan dugu, oso merke eskuratu dezakegulako, eta orduan jende gehienak ja da, inkluso mentzako jostailuak ere badira dron funtzioa betetzen dutena, ez da? Gaur egun oso merke eta erraz eskuratu dezakegun zerbait da. Baina berez, ez da ministerio handirik atzean dagoena, da urrunetik kontrolatutako ibilgailu bat. Ezagunena da airekoa, baina lurrekoa
edo uretako ere izan ziteken, eta askotarikoak daude, batzuk, bueno, erle baten tamainako izan daitezke, eta beste batzuk, 20 metroko edadura ardezaketen hegazkin handi horiek. Drone hitzak berak erlemando esan nahi du ingelesez, horren, bueno, bere burrun bari egiten dio referentzia, ezta? Eta bueno, hoxe, berez lehen begiratuan, ez daka agian teknologia aldetik bere biziko, bueno, ez dakit, misteriorik, urrunetik kontrolatutako gailua da, gertatzena da, azken 2 hamarkadetan, urrutiko kontrola eta aldi bereko datuen transmisioarekin lotutako teknologiak eta GPS edo geolokalizazioaren erekin lotutakoak, aurrerapen handi izan dutela eta teknologia mota aurreratu asko batzen dituen tramankulo bada, batez ere bertsiorik aurreratuenetan, ez da. Adimen artifizialaren erabilera da igual, bueno, nagusiena, kezkagarriena ere bai, metadatuak, algoritmoak, kontu dezente aipatzen dituzu reportajean, ez dakit ze abantaila ditu albazeo bintzat, ematen dizkio gerra egin nahi duen imperioari edo estatuari. Bueno, nik uste dut droneen ezaugarri nagusia behilketa selektiboak edo horregatik ezaguna egiten zaigula, ezta. Lehen mundu, gaizki ditutako lehen mundu horretatik, kontrolatutako gailu armatu batek nola hil dituen 100 eta 1000 lagun 3. mundua delako horretakoak. Gehienetan hori izaten da ekuazioa. Hori ez da ezer berria. Ziak edo Mossadek aurreko mendean egin izandako hilketa horietako batzuk ere gogora ekarri alditugu. Baina gian, 007 bezalako agenteen bitartez talakoak droneak ekarri izan duena da, horren errestasun eta naturaltasunean aurrera pauso itzela, ezta? Misilek azken batean, bueno, jaurte egiten duzu, eta nahiko zehaztasun handiz, edo horrela bintza saltzen dute, jo dezakete iragarritako jo puntua, baina dronekin momentuan aldi berean egiteko gaitasuna dakate, eta inkluso dronen ere abilara gehiena zaintzarako edo zelatarako da. Alegia orduak, egunak, hilabeteak eman ditzakete, zelatatzen ari den objektibo hori, eta nahi duten momentutan, botoia sakatu eta katu, ezta? Bideojokoetan agian, bideojoko askotan ikusten dugun ekintza bat bezala iaia. Deskantxori behar ez duen soldadua, goserik pasatzen ez duen, eta zelatarako ere, toki askotan erabili izan dena, eta horrek bai markatzen du, teknologia aldetik eta berezeki aberastasun ekonomikoaren ikuspegitik, lehen munduak edo deitu diogun horrek, 3. duen botere harremanak. Bai, eta lehen aipatu dugu, agian gerra hotza, ez da, edo 2. mundu gerraren osteko aroa bomba atomikarekin lotu izan dena, zein edakan bomba atomikoa eta zeinek ez. Horri banatu izan du mundua eta gaur egun indarrean jarraitzen duen aldagai potentea da. Baina dronen kasuan ere bai. Naiz da hori azken urtetan askoz gehiago zabaltzen den kontu bat. Amerikako estatu batuen nola ez imperialismoaren erdigune nagusia. Hortik sortutako eta sustatutako bide bat izan da, dronen bidezko gerra, gero gerra hori zer den itzin genezaken, eta gaur egun 40 herrialdek baino gehiago daka armatutako dronerik edo horiek eskuratzeko prozesun daude. Tartean, bide batez, Espainiako estaturen menpe gauden Euskal Herritarrok ere gure diru publikoarekin ordaindu ditugolakoaz, oin dela, Rajoyren garaian Espainiako gobernuak erosi zituen 3 dron armatu, 3 dron gaitasun handiko horiek, Amerikako estatu batuek eta erabiltzen dituzten Reaper eta horren antzekuak,
ez zituzten armatu, eta Pedro Sánchezen gobernu progresistak armatu inditu, oin dela urte bete baina gutxio. Bueno, alako aurrera pauso bat edo eman zen dronen erabileran, Afganistango gerran aipatzen duzu, ez azken hamarkadan Barack Obamaren agintaldian bereziki, Nobel saridu izan zen Barack Obamak, emante dituzu datu dezente nola indartu zuen prozesu hori guztia. Bai, hor dago sorburua. Bere horretan jakina. Euskal Herrian oso ondo ezagutzen dugun, eta pairatu dugun terrorismoen aurkako gerra global horretan daka sorburua, 2001ko iraiaren 11ko tentatuen ostoren, Amerikako Estatu Batuen gobernua, Bush buru zala, imperialismoaren forma berri horrek, edo kudeatzeko forma berri horrek, sujetu mugagabe eta moldagarri bat ere sortu zuen, edonon egon zitekela, eta edonon eraso behin beharrekoa, eta hori da terrorista. Hor denetari sartzen da. Ondoren etorri zen, esan dezagun, gerra ohikoa, ez dakit horrela ditzeri dagoen, baina Afganistan eta Irakeko inbazioak. Klaro, hitz egiten ari gara, Irakeko gerran kalkulatzen 650.000 lagun hil zituztela, estadistika apalenek, Amerikako Estatu Batuek. Eta horrek eragin zuen guztia mundu osoan, mendebaldean ere bai, eta Amerikako Estatu Batuan ere bai. Alegia, gerraren aurkakotasun handia piztu zen, mobilizazio handiak, eta horrek, gerra imperialista hoiek kudeatzea poterean dauderentzat ere ez da eroso eta zure burua eskerrekotzat saldu nahi baldin baduzu are gutxiago. Eta hor sartzen da Obama. Horregatik da Obama hain figura garrantzitsua da honetan guztietan. Alderdi demokratak bere buruari egin zion galdera zan, nola mantendu munduko hegemonia, alegia, nola eutxi borroka imperialistari, nola mantendu menpean 3. mundutzat hartzen dituzten herrialde guztia, baina gerrari gabe. Herrialde oso bat gerran sartu gabe. Nola indeiteke gerra bat, gerran egon gabe. Eta horretan drone izan zen erantzun erantzun nagusia, ezta? Eta bera izan zen, CIA-ren bitartez, operazio sekretuen bitartez, aste artero, bere gabineteko bestein batkide erekin batera, terrortuz deitu eta ezaguna indiren, hoietan, hiltzekoen zerrenda prestatzen zuten alegia. Genozida honen antzera, pertsona hoiek, akatu beharreko pertsona hoiek zein ziren, incluso bere izenak ere iaia Obamak berak ezagutu gabe, berak sinatzen zituen hiltzeko zerrenda hoiek, eta aste horretan esekutatzen zirenak. Horrela, aste artero munduko hainbat txokotan. Torrek irekizun, gerra bat, deklaratu gabea, zehaztasun gabea, ze terrorista edozein izan daiteke, eta edonon. Eta hori, gaur egunen arte, horren garapena bizi dugu. Nabarmena da ez, armada osoari kontatu beharrean, eta armada osoarekin kontatu beharrean, alegia, jende asko behar izan gabe, droneak albidetzen dizula, jende gutxi kontrolatuta, jende asko hiltzea eta urrunetik. Teknikaren berrikuntza, ez dela, ikusi genuen, ez? Errusiak Ukrainiara tanke kilometro hilara luzea bidali zuen, ikusten da jende asko mobilizatzen dela, baina berez benetan indarra eta interesa droneak mugitzen dute. Bai, eta ez desaguna aztu kasontan, Obamak boterera heldu arretik agindu zuela Guantanamoren istea. Guantanamo ikur hartuta aurreko gobernuak, mantendu zuen politikaren ikur bezala. Busek agindu zuen mundu osoko 1000 terrorista inguru legez kanpo, hori izan gabe doa. Atxilotu, hegazkinez Kubaraino eraman, gartzeleratu, torturatu, eta ondoren epaiketa farsa batzuk egin. Horrek, badakigu, mundu osoan, are gehiago filtrazioak atezienean, ze kalapita sortu zuen, ze kalte eragin zuen, eta jakinago maiz egon horretarako presta beste bideo bat bilatu zuen.
baina egin izan zen azkenean Guantanamoen salbuespen politika hori mundu osora zabaltzea, zeren bitartez eta droneen erasoen bitartez, non jende gehiena zen enteratura egiten ari zirenenaz, eta erabateko zigor gabetasunarekin, ezta? Eta eredu hori urterik urte aldatzen junda, zabaltzen junda, ze Amerikako Estatu Batuak izan dira eredu hori mundu osora zabaldu dutenak, eta gaur egun droneen bidezko gerra ja ez da bakarrik gobernuek egiten duten edo baliatzen duten zerbait, gaur egun bertan Iranek Israeli eraso egiten dionean 100 dron bidaltzen dizkio, Israelek Irani erantzuteko beste egiten du, eta inkluso gobernua tartean egon gabe, droneak beste maila batekoak, baina droneak erabiltzen dituzte, pues adibidez, erresistentzia armatu palestinarreko fakzio ia gehienak, ezta? Urriaren 7ko erasoan bertan, drone komertzial moduko batzuk gerrarako moldatuta erabili zituzten, Gaztako harreziko defentsak itxutzeko, eta ondoren lurrez, eraso hori abiatzeko, ezta? Amerikako Estatu Batuetan ezitako bide horrek garapen izugarri izan du. Espektroa, asko zabaldu da, Ukraina eta Rusia artean ere, asko erabili da, hori aipatzen duzu ez dela pixka bat, lehenbiziko, gerra droneak hainbeste erabili direnak, bi alden partetik. Ukraina ere pixka bat hori eskatzen ari da, ez? Europara, mendebaldera begira, indartzeko droneen, baliabideak. Ukrainak bere burua saldu zionetik mendebaldeko eta berezik Amerikako Estatu Batuen interesen menpe jartzera erabaki zuenetik mendebalderi eskatu dio dena. Batez ere dirua eta armak. Eta armen artean jakina ez da lehen aldia, adibidez Amerikako Estatu Batuei, hor egun mundu mailan dauden dronerik, gerrarako dronerik honenak, hitz hori erabili albaldin bada, eskatu zen dio Reaper, Eagle eta 30 milioi dolar balio dituzten, aparatu puska horiek, oraindik eskuratu ez dituztenak, baina beste batzuk ere bai. Ze horretan ere merkatua ere badenez gerra, askotariko dronea daude, eta inkluso funtzio edo eragikortasun maila bera dakaten beste batzuk merkexeagoak egon badaude, adibidez Rusiak berak erabiltzen dituen Ukrainako gerran, Lancet edo Orion droneak, edo Turkia da hor egun drone sortzaile eta saltzailerik handinetako bat, bere Bayktar droneak bi aldetan ere ikusi al izan dira, baina Ukrainako gerraren ezaugarri nagusia da bi aldeek hainera masiboan erabili izana, droneak, eta mota guztietako droneak. Alega, zutabiok edo zindendetan erasi dezakegun dron txiki 250 gramoko muga gainditzerik ez dakaten dron txiki komertzial hoiek ere bai. Hoiek masiboki erabiltzen ari dira, batez ere, informazioa eskuratzeko, zaintzarako, ondoren artilleriak edo bestelako armen bitartez, hoiek lortuako informazioaren arabera non jo erabakitzeko. Eta Israel Gazan, beti aipatu izan da, inteligentzia zerbitzuetan, teknologian oso indartsua den estatua dela, berezik Estatu Batuen eta mendebaldearen laguntzare baduena, dronen erabilera ere nahiko orokortu izaten ari da Gazan. Gazatarrek inkluso hitz bat sortu dute dronei deitzeko. Zazana. Hainbestekoa da, haien bizitzetan, azken hamarkadetan izan duen eragina, ezta? Badago oso liburu interesgarri bat Palestinako kulturministroak, gaur egun kulturministroa dena idatzi duena, Atef Abu Saif, droniak nirekin jaten du, Gazako egunkari bat. Eta kontatzen du oso ondo, egunerokotasunean, aurreko 2007ko Gazaren aurkako eraso horretan, 2014koa, berak bizi izan dakoa Gazan zegoen momentu hortan, eta kontatzen du hori,
nola bizi duten egunerokotasunean dronen etengabeko zaintza. Inkluso beraiekin bazkaltzen dutela, inkluso beraiekin izatu dute drone pilotoren burmuinean sartu behar dutela haien bizimoduari heldu ahal izateko. Zer pentsatuko te duen naren arabera zu jokatu, ez da? Eta bai, bueno, Israel, Amerikako estatu batuen seme txikia izanik, bueno, ja ez da bakarrik haien teknologia eta gerra egiteko moldea kopiatzen ditula, baizik eta haien sorkuntza propioak ere badituzte, eta gaur egun oso ezaguna diren, bueno, orain Lavender sistema haien da ezagunena, inteligentzia artifizialaren arabera droneak edo misilak non bota erabakitzen duen programa hori bera garatu duela, edo burdinezko kupula, misilen aurkako sistema, aire sistema hori bera, bueno, inteligentzia artifiziale sortutakoa da, eta horretan tartean beti daude droneak, ezta? Urrunetik eraso egin ahal izateko trasto hauek, ezta? Bai, Israelena da adibiderik modernorik handiena. Bueno, Israelen kasuaz gehiago jakiteko, maiatzaren hasieran, Jeno Faberoko irigoinek idatziko duen Lavender droneari buruzko reportaje hor egongo da. Amaitzeko irakurketa politiko bat ere egiten duzu azken horrietan, nola dronea modu autonomoan lan egiteko gai den arma izanik, horrek sortzen duen beldurra eta deserosotasun guztiarekin, saiatu direla estatu batzuk ez nazioartean debekua ezartzen, behintzat ahots batzuk edo entzun izan dira, baina ez da lortu, ez da espero lortzea, potentzia handienak horretan daudelako, erresuma batua ere tartean da. Bueno, zer dagokazu horren inguruan esateko? Bueno, dronen aurkako protestak aspalditik ari dira egiten, eta lehen aipatutako Amaren garaitik ere, base militar Kritxeko base militarraren kanpokaldean bakearen eta feminismoen aldeko taldeak ere han elkartzen ziren, alegia kritika aspaldikoa da, nahiz eta agian ez ezagunagoa zaigun, gertatzen dena da, orain drone erabilera hain masiboa denez, eta dronen bidezko gerra hain ezaguna zaigunez, horri gehitu zaionean inteligentzia artifizialaren balizko aukera, alegia dronek beraiek haien algoritmoek, edo gizakiek idatzitako algoritmo horiek, aukera izatea etxaia zein den erabakitzeko, droneak berak norri tiro egin erabakitzeko almena izatea, horrek eztabaida etiko, politiko, moralak ekarri ditu askoren artean, ia hori legezkoa da, ia posible dan hori onartzea, baina, larrunean bertan esaten dugunan, hori nire ustez bigarren mailako eztabaidak dira. Funtsezko auzi politikoa berdina izaten jarraitzen du, arma horren garapen teknologikoa gora bera. Alegia, hilketa selektiboa gero eta ohikoa da, munduko baztertuen aurka deklaratu gabeko gerra arrazionalizatzeko, eta horri egin bazaio kritika politika. Alegia, basakeria imperialisten irabilera bidegabea aipatzea, alegia, drone autonomoak erabiltzea agian, izan daiteke bizkat politikoki ez zuzena edo ez etikoa, horre dakar, erabilera bidegabea baldin bada hori, erabilera bidezkoak ere badaudela basakeria imperialista horretan, eta hori onartzea bera da bidegabekeria edo basakeria imperialista hori, ez da, eta orduan, pizkatara eta jun, eta azkenean, honetan guztietan merkatuak egintzen du. Orduan, robot autonomo hiltzaileak dirua ematen baldin badute, robot autonomo edo automata hiltzaileak egongo dira. Punto. Merkatuak horretan ez du zirrikiturik osten, kontua da, hori aldatu nahi dugunok, berpentsatu barko genukela, eta politizatu alako tresnak, ez da.
Ba, ederra podcast hau ere bukatzeko adierazpen hauek, ederra erreportajea bera, garaiari bete-betean loturik datorrena, eta ederra ere, Xu Oterok egindako azala ere bai. Podcasta hementxe utziko dugu, gaian gehiago sakondu nahi duenak, hausnarketarako, gogoetarako, eztabaidarako, makina bagako baditu, larrun honek, argia.eusen irakurgai dagoena, eta podcast honek ere, hurbilpen bat egin dio bertara. Interesgarria, benetan, Asier, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta horrengo larrune arte. Jo. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.